historiaren eta pertsonaien berri emateko ia beti elkarrizketa erabiltzen da. Historia eta pertsonaien bizitza kontatzen den bitartean, tragedia eta komedia etengabe nahasten dira. Ez dago eszenen zein ekitaldien banaketarik. Sakrifizio handi bat behar dizut eskatu. Irlanda maitea utziz, herrira nahi dut hurbildu. Aspalditik ari nintzen, noizko zitekeen ote. Hemengo denbora laster dugu beraz guztiz bete. Ez diazu inoiz aipatu, baina banekien segur, zurekin ezkontzean enintzatekeela zugur. Emazte guztiz maitea, pena handiz dut ikusten. Zure etxipena eginik, bizia dizut itxusten. Ez ez, zoriontsu egin nauzu, baina hemen bizitzea ezatekeela betiko sentitu nizun bihotzean. Ainara udan bezala, hegoaldetik etorri zinen. Badatorrela eta negua ez dizu honik egiten. Gure aurrentzako ere, itzultzea dugu hobe. Irlandaren izatea orain baita doakabe. Zure eta aurren amorez, urratxori dute ginen. Agur Irlanda betiko, onantzen naiz itzuliren. Zure bihotzaren ona, ezin dut aski laudatu. Penaz banoa ni ere, Irlanda baitut maitatu. Zurekin ezkontzean dut, uarte hau esposatu. Hemen aurrak edukita, hemen zurekin altxatu.